Gure seme txikia oso irekia alaia eta oso ausarta da anaia nagusia ondoan dagoenean. 2 urteko aldea dute eta auzoan inguruan asko jolasten dira elkarrekin. Baina anaia nagusia falta denean beste hor bat dirudi. Nola susta genezake bere indar eta balioa anaia ez dagoenean? Seme txikiak espazio berrira salto egiten duenean, denbora behar izan dezake egokitzeko eta bere barneko baliabideak aktibatzeko. Arriskutsua izan daiteke une oro ausarta izatea espero edo nahi izatea. Pertsona guztiok gara seguruak edo ahulak, testuinguruaren arabera. Ezin duen hori egitera bultzatzeak edo behartzeak oztopo gehiago sor ditzake eta askotan blokeo eragin. Beraz, horrelakoetan ez ikusitakoari begiratu beharrean, dagoena balioan jartzea lagungarriagoa da. Isiltasuna, begirada, ingurua behatzeko modua. Gainera, anaia ez dagoenean bizi eta esperimentatu dezakeena ulertzea lagungarri izan daiteke. Horrela, bere kasa eta bere ritmoan, indarra eta konfiantza garatzen joango da, barnean dituen alaitasunarekin eta ausardiarekin. Garrantzitsuena da, prozesu naturala dela ulertzea. Pazientziarekin eta konfiantzarekin, bere bidea egiten jarraituko du.